Eta gaurkoan, ostirala izan da apirilak 7, zinema aretoetara joanen gara, gaur dugu astero bezala estreinaldi egune, eta horretaz hitz egiteko Arantza Ibarra dugu, zinema aditu, arratsaldeon eta ongi etorri Arantza. Arratsaldeon. Bigarren aldiz ja Xaloa telebistan zaitugu, gaurkoan bereziki estreinaldietan zentratuko gara, izan ere baditugu ja pelikula mordoa, ez da, gaur ostirala izan da. Azaldu iguzu lehenik eta behin ze pelikula dugun hor, lehenengo zerrendan, Life ustutz izena da. Life, hori da, bizitza, bide inteligente, erderaz. Life da pelikula bat, zientzia fikziozkoa, bebai dauka pixka bat beldurrezko puntu bat, thrillerra, eta gogorazten digu pixka bat Alien, gure pelikula oso ezaguna Alien, Ridley Scottena, zergatik amene Lifeen, Marten daude, geltoki espazioan daude sei astronauta, eta orduan hemen daude bizitza bilatzen, estralurtarrek badagoen, esango dugu, eta orduan zelula bat aurkitzen dute, ez? Da hori zelula, ikusi behar dute zer, ikerketak egin, zelulari buruz, eta gauza pixka bat joaten zaie, badakizu beti ingenieroak, astronautak, eta izaten gara oso argiak, baina gero ematen du ez garela oso argiak, gero joaten da zelula handitzen, eta horregatik pixka bat gogorazten digu Alienen puntua, ez dakar zer ikusirik Ridley Scottekin, dute zan, kritikak ez du ipintzen, horrekin konparatzen baduzu, baina entretenigarri da pelikula bat. Daniel Espinosa da zuzendaria, dala suediarra, baina jatorriz Txilekoa da. Eta orduan pelikulan agertzen dira hori casting bat dago oso potentea. Jake Gyllenhaal dago, han beste pelikula egin duena, baina ezagutzen dugu batez ere Brokeback Mountain, egon zelako Oskarretako, hautatua bera. Gero dago Ryan Reynolds, aktorea bebai, oso ezaguna da bebai. Igual burietekin egin zen ezaguna, baina nik ez dakit zuk ikuste daukazun pelikula bat, Sandra Bullockekin egin zuela proposamena, komedia bat da, eta bera agertzen data. Jende askorek ezagutu zuen komedia horri buruz, Sandra Bullockekin egin zuen bikotea, eta hori aktorea bebai oso ezaguna da. Eta gero daukagu neska Rebecca Ferguson, eta Ferguson abizena egin beti pentsatzen dugu, Ferguson hori Sarah Fergusonen familikoa zerbait izango da, eta parenteskoa dauka urrutikoa, baina dauka zerbait zer ikusia, Sarah Fergusonekin, eta askorek igual ez du ezagutzen hori aktorea, baina beste batzuk Mission Impossible Tom Cruisena ikusi dutenak azkenekoa han agertzen da, eta oso emakume oso ederra, eta nahi dute zan, hortik aurrera, gero eta pelikula gehiago da egiten, ez? Orduan, pelikula hau, nik uste dut entretenigarria, eta, ondo pasatzeko, pixka batan beldurrez egoteko pelikula bat dela, eta, casting potentea dauka, eta, merezi duela, zerbait, jendeak nahi badu entretenigarria zerbait ikusi. Aukera baduela. Aukera badu honekin, ez? Dena den Hollywooden beti gustatzen zaizkie horrelako historia kontatza, unibertsoa, astronautak, espazioak, eremu hori. Horrek historiak joko asko ematen duela, joko asko ematen du, eta gainera, inok ez dakigunetik horrei buruz gauzak, beti gustatzen zaigu ikustea gauzak esango dute bizka bat ezberdinak, ez dugunak ezagutzen, eta da, niri gustatzen zait espazioko pelikulak, zuri? Gustatzen zaizu? Baita ere, bai. Zer jende askorek esaten dugu, espazioa ez du nahi ikusia, ez? Baina, pixka bat beldurra, pasatzea, eta ondo goten dabe bai, ez? Ez ezaguna denez mundu hori, horregatik. Joko asko ematen du. Osongi, urrengoak ez dakit gai honekiko harremana duen, baina izenburuak pixka bat ez badu, Orbita 9. Hori da, Orbita 9, Espainiako pelikula bat daukagu, normalean Espainian ez da egiten nahi dut esan zientzia fikzioko pelikula asko. Eta espazioko gauzak eta gutxiago. Hemen adibidez, Orbita 9 lehenengokotik pentsatzen dugu, espazioko pelikula bat Espainian egin dute, ez? Baina, hasiera dauka Clara Lago aktorea eta Alex González biak dira protagonistak, ez, batez ere. Clara Lago ezagutzen dugu, Ocho apellidos vascos, ez? Tengo ganas de ti pelikula, eta goietako hautatua bai egon zen El viaje de Carol, eta gero Alex González
printzipe telesaia gaitik ezagutzen dute, ez, oro har, batez ere. Eta biak daude, hau da, zientzia fikzio erromantikoa, esango dugu da hor, bueno, ematen du da, zientzia fikzioa dana eta espazioan, eta ez, hasiera batean, klaralago dago, espazioko nabe batean, barruan, inorrez du ezagutzen, eta era esperimento baten barnean sartuta, ez dakigu zergatik, ze pasatzen den, inorrez du ezagutzen, inorrez du ikusi bitza guztien, hasiera, abia puntu hori da, eta ematen du izango dela hortik gauza, ez, baina ez, gero, Alex González hartzen da, ezagutzen du, eta orduan, bera, bueno, maite mindu egiten dira biak, eta orduan, iez, azten dira txar bat dago hor, beraien atzetik, orduan, ematen duena gehiago izango dela espazioan, gero da lurrean, bueno, ikusten dutelako esperimento baten sartuta dagoela, dago Alex González laguntzen dio. Gero agertzen da Belen Rueda bebai, Belen Rueda, kriston aktore ona da eta pantaila betetzen du, baina dauka 3-4 estena esaten dute daukala, osea, gitxi agertzen da, gutxi agertzen da. Orduan, pelikula entretenigarria, kritikak adibidez ez du epintzen gidoi bezala, historia bezala oso ondo, esango dugu ez du epintzen oso ondo, ez dakit dan, normalean beti amengoa denean eta horrelako gaiak azten direnean ikutzen, ja. Kritika gehiago, ez? Askotan badakizu zertatzen den, ez? Gogorragoak izaten gara, ez, gure produktuekin, ez da, askotan. Orduan ez dakit kritika batzutan pasatzen den horrelako gauzekin, klaro, Salamankakoa da zuzendaria, eta bere lehenengoko filma da. Gidoilaria da, eta gidoi asko egin dauka, baina lehenengoko bidar egiten duena. Orduan, bere lehenengo filma eta zientzia fikziozkoa eta pixka bat... Salto handia, ez? Bai, ez? Ematen du pixka bat arriskutsua. Orduan, bueno, aten Kraitze da zuzendaria, Salamankakoa, eta, bueno, aukera bat eman behar zaio, ez? Amengo jendeai bebai nahi dute zan, ez? Gertuko jendeai bebai abertzelako gauzak egiten duen, eta... Aukerarik ez da diogu ematen. Claro, ez que danok azten magara, zientzia fikzioa, Espainiako pelikula bat, eta zientzia fikzio bat, jasaten dute, abertzelan egon badan egin da, ez? Bueno, zientzia fikziozko pelikula batetik uste dut beste batekin ere aurrera eginen dugula, Power Rangers famatuekin. Bai, a ber, hemen, claro, Power Rangers jende askorek ezagutzen du, 80 ez, telesaia asko egin zutelako, ez? Eta orduan Power Rangers, bueno, jende guztiak ikusi du bentsat marrazkietan nahi dute zan, beraiek merchandising handia eduki duelako, bai, ez? Nago gorria, urdina, baltza, horia eta rosa, ez? Bost. Eta orduan, hemen kasuan, zuzendaria ez da akziozko koreografo bat esango dugu, ez? Bere, zuzendari bat da, ondo egiten duena gauzak, baina, bertan filman pintzen du kritikak batez ere azten direnean akzioak eta efektuak eta, makinak eta, efektu bereziak eta horre gauzak pixka bat pasau egiten dira eta hori dana koreografia egitea oso zaila izaten da, izan behar zara oso zuzendari ona horre danak ondo eruteko. Ezaten dute hemen Power Rangersen, hemen kasuan, 5 pertsonaiak oso ondo deskribatuta daudela, ze normalean Power Rangersen izaten da akzioa, botereak aurkitzen dute, beraien botereak, 5 pertsona batzen dira, beraien botereak daukate, eta lurra eta gizakiak babestu behar dute, eta orduan, beraien botereak, joan behar dira aurkitzen, baina hemen pelikulan bentsat hasiera handia dauka ikusten pertsonai bakoitza zelakoa den. Uste dut bebai izaten dutela, sartu dutela bebai, hemen kasuan bat gehi dana bostetatik bat, pertsonai bakoitza joan dira ikusteko zelakoak diran, zelan ezagutzen diran, ez da bakarrik akzioa. Igual atzenengoko parte guztia, igual akzio gehiei eta efekto gehiei, baina familia guztiak ikusteko pelikula bat, gustatzen zaio nahi Power Ranger lehenakoak, jendeak esaten du, gustako zaiola pelikula hau, batez ere horrelako jendea afizionatuei, pelikula hau gustatuko zaiela, agertzen da Bryan Cranston, Zordonena egiten, ez dakit zuk Breaking Bad ikusi duzun? Ez, ez dut ikusi. Ez, baina Breaking Baden
agertzen da Bryan Cranston, eta oso ezaguna egin da telesai horregatik, ez? Bai, jende askoak ez ikusi. Bai, ezken nire hori telesai iristen zait gidoi badaukala kriston ona, oso kriston gidoia dauka, eta hori dela gai bat, minbizia eta drogak, nik hasieran esaten duena, gogorregi, ez, autolesaia, baina asko gustatu zitzaidan, eta Bryan Cranston hor oso ezaguna egin zen, eta hemen agertzen da zordonen egiten, eta gero gaiztoaren papera egiten, agertzen da Juegos del Hambre ikusita daukazu, Juegos del Hambre agertzen den halako ule oso handiekin, eta protagonistan representante ule kriston horrelako handiekin agertzen dena. Ez dakite ezagutzen duzu, Effie Trinketena egiten du, Elizabeth Banks deitzen da bera aktrisa. Hori agertzen da hemen pelikulan gaiztoarena egiten. Eta orduan, ni pentsatzen dut, jendeari gustatzen zaio nahi horrelako gauzak eta, entretenigarria. Familia guztientzako, zaten da, bezala, ez? Eta gainera beraien jatorria pixkat gehi ezagutzeko, ez? Hori, batez ere, klaro, ez dela bakarrik akzioa. Baizik eta, ikusi dira 5 aktore ez ezagun gazteak, eta, ikusten duzu, bakoitza zelakoa den, zelan ezagutzen diren, eta, ez da bakarrik nahi dute zan akzioa, ez? El hijo de Jean, aipatu diazu ustut frantzesa dela, ez? Bai, frantzesa da, Jeanen semea... Fikzioa, ez? Fikzioa da, hori da, zuzendaria Philippe Lioret, nik ez dakit frantzez, baina hau frantzesa zuzendaria hanbeste pelikula dauka eginda, egin zuen Welcome, El Extraño, eta egin zuen pelikula bat arinago En Tránsito deitzen dana, gero Spielbergek hartu zuena hori pelikula egiteko El Terminal. Pelikula egin zuen Catherine Zeta-Jones eta Tom Hansekin. Zuzendaria hau pelikula asko egiten du, pelikula intimistak egiten du. Da hemen kasuan, protagonista bananduta dago, Parisen bizi da, seme bat dauka, eta dei bat dauka gizon baten ez duena ezagutzen, esaten bere aita, ez duena inoz ezagutu, bere aita hil egin dela, Kanadan. Kanadan bizi dela eta hil egin dela. Orduan, ezagutu nahi du, bere anai biak, ezakinak zeintzuk diren, da joaten da Kanada arte, Montreal arte, pixka bat ezagutzera familia ez duena ezagutzen, ezekien aita bat zeukala bizik, amak zion esan gabe batean, zeukizuela zerbait. Orduan, ezagutzen du, deitu dion gizona dela bere aitan laguna, eta hor bere anai biak ezagutzen ditu, eta pixka sekretuak apurka joaten dira esaten. Pelikula hau adibidez, Valladolideko Semintxin, klausuran jarri zuten, eta, dauka argazkia, Monrealeko argazkia, eta esan oso, esan nahi dut esan intimista, pelikula oso sekretuak apurka joaten dira, kontatzen. Nik uste dut, igual dauka bebai aire ilauna bebai, pixka bat. Horrelako pelikulak, horrelako zinea gustatzen zaionentzat, nahi dut esan, aproposa. Oso, mi arantza. Bestalde batetik, esperantzaren inguruko pelikula bat, El otro lado de la esperanza. Bai. Filme hau nungoa da. Hau, adibidez, Aki Kaurismäki zuzendaria Finlandiarra, esak daukagu danetarik, aberez. Hau zuzendaria oso ezaguna da, egin du hanbeste pelikula oso onak, beti jaialdian sariak ematen dietena, ez? Eta Le Havre euki zuen Kanen eta hanbeste orain dela 6 urtero kriston arrakasta. Eta pelikula honekin, Berlinalen, zilarrezko hartza zuzendari bezala eman diote pelikula honegatik. Honek egiten du plano oso bereziak, argazki oso hotza dauka, gero pertsonaiak dira pixka bat Buster Keatonen puntoa daukatenak, gero lakonikoak dira, bai, ez? Hemen pelikulan hitz egiten du errefuxiatu sirio, gainera gaur egun gai bat da, baina batez ere, suposatzen da, drama bat izan behar dela eta ez da drama bat, berak egiten du drama, komedia bat bezala. Orduan, errefuxiatu sirio bat, gazte bat, Helsinkin,
dago etxe babesa eskatzen, ezagutzen du gizon bat, jatetxe bat, dela komertzial bat, jantzien komertzial bat, baina nahi duena jatetxe bat, taberna bat bezala epini. Eta orduan elkarrizketa oso ironikoa, humore nordikoa dauka, oso berezia da, esango dugu, jende batzuentzat esango du, ostras, zelan horrelako gai gogor bat komedia bezala epintzen du, ez? Nahi dut esan oso bitxia, ez? Askotan zineman hori gertatzen da, ez? Gai baten gogortasuna, gordintasuna, komedia bilakatzaren. Eta horrela soltatzen du gauza gogorrak, eta nahi dut esan, bera zuzendaria, beti gustatu izan zaio, horrelako gauzei buruz, immigrazioa ilegalari buruz hitz egitea, eta orduan dauka bere publiko honek, pelikulak. Batzuk ez duten igual ikusiko, arraroa bezala, planoak eta arraroak, elkarrizketa arraroak egingo zaie, baina ondo egoten da pixka bat denetarik aldatzea. Pixka denetarik ikustea. Oso, bukatzeko, Your Name filmea izanen dugu, gaurko estreinaldietako azkeneko pelikula, hau japoniarra da, anime, marrazki bizunak anime, nik hau, danetatik lehenengo ikusiko dudana bentsat hau da. Bai, hau pelikula niretzat izan behar da, kristona, bera Makoto Shinkai zuzendariak egin zuen El viaje de Agartha, eta bera da Miyazakin, admiratzen du Miyazaki egin zuena El viaje de Chihiro, baina berak Viaje de Chihiro baino arrakasta gehiago du Japonen pelikula honekin, eta Sitgesen pelikula animazioko saria eman zioten noneri bebai. Hemen Japonen, nahi dut esan, Tokion bizi da mutil bat, gazte bat, eta herri baten neska bat. Eta orduan, zelan dauden konektatuta, dauka errealismoa eta fantasian aztatuta, marrazkiak kriston argia, gidoia kriston ona, hau umeak ere ikusi aldute, baina nagusientzat ere bada. Danak ikusteko, baina ondo etorriko litzateke umeak ere ikustea. Ez bakarrik nagusiak, ondo etorriko litzateke, normalean umeak bakarrik ikusten dute beti marrazki bizidunak, eta hau nahi dut esan, ez dakar zer ikusirik Pixar eta Disney, honek dauka kriston maila ona, ez? Eta orduan, neska bat eta mutil bat ametsetan egiten dute eta gorputzak aldatzen dute, eta konektauta daude, eta kometa bat dator Tokiora, eta horrek lotura bat daka eurekin. Horre Japonen daude kondaira asko, ez dakit entzun daukazun inoiz, ari gorri batekin daudela bikoteak izan behar direnak ero konektauta, lotuta. Eta esaten dute, dago kondaira bat, esaten dutena ari batekin zuk ten egiten badiozu, ez agertu egiten dela. Naiz eta egon txarto, ondo, aparte, urruti, adin ezberdinak geuki, baina orduan honek pelikulak badauka hori puntua, lotura, gero kometa bat dator, eta beraiekin lotura badago, argiak eta nahi dut esan argazkia eta marrazkiak eta kriston onak dauka, itxura oso ona dauka. Ez bakarrik marrazki bizidun bezala, baizik eta historioa, sakona, gero dauka bere punto romantikoa, danetarik dauka, ez? Eta oso sentimentu handikoa. Gauza asko aurkitu ditzake, animazio pelikula baten bat. Claro, eta hasieran ikusten duzun gauzak, gero amaieran konturatzen zara zergatik, igual ikusi duzun, egon behar zara adi hasieratik pelikula honekin, ez? Beraz, aipatu duzu hau izanen dela, lehenengoa ikusiko duzuna, ez? Momentu zentzat. Osongi, aurreko astei begira ze filme ikusi duzu eta gustatu zaizu ikusi duzuna, oraindik karteleran dago. Oraindik dago karteleran eta aukera dago ikusteko, bai. Italiatik etorri da pelikula, Italia-Frantziako produzioa dauka, baina Italiakoa da, batez ere Locas de Alegría da. Da puntoa, psikiatriko baten daude emakume batzuk, eta Valeria Brunik egiten duen papera da, kriston ona, barra egiten duzu berarekin, eta hori gai gogorra dela, psikiatriko baten daude, sartzen da emakume bat oso misteriotsua, tatuajez beteta, pixka bat droga kontuan ematen du egon dela, oso lagun onak egiten dira, ies egiten dute, da gero konturatzen zara,
beraiek zoroak dira, ero kanpokoak dira zoroagoak, bueno, baina da beraien bidaia pixka bat, ero beraien zelan egiten diren lagunak, zelako gauza gertatzen zaien, eta, bueno, niri asko gustatu zait, bai. Polita, gomendatzen duzu. Bai, gomendatzen dut, oso originala, joan nintzen ikustera, hau Italiakoa, aber zelakoa den, bueno, entzun da neukan, berak aktoreak, saria hartu zuela, ero, orduan Valeria Bruni, eta esaten nuen, Italiako zinea bai gustatzen zait, eta aber zelakoa da, ez? Eta gustatu zitzaidan bai, ondo dago, originala da. Zinema kontuetan, bueno, badakigu azken finean zuzendari bakoitzak bere toke ematen diola, baina agian herrialde pixkat bakoitzak badu bere kutsua, ez? Claro. Baduzu herrialde finko batean egiten diren filmekiko... Bakoitzak zelako puntu ematen dira? Bai, edo igual herrialde batzuetako filmeak gustoko dituzu gehiago, gutxiago, ego estatu batzuetatik etortzen direla ia guztiak. Bai, emoten du bakarrik estatu batzuetakoak, ez? Baina, bueno, hori baina asko zer gehiago. Italiako zinea niri gustatzen zait, bai, adibidez, Sorrentino, adibidez, ez dakit ikusten nuen La Gran Belleza, Oskarra auki zuen gainera pelikula italiarra bezala, gero Roberto Benigni La vida es bella, aktualakoak, baina lehenako neorrealista italiarra bere gustatzen zitzaidan, ez, bai. Italiako zine gustatzen zait, baina Frantziako bai adibidez gustatzen zait, bai. Frantziako igual izaten da, pixka bat hori, esan dugun bezala hori intimistagoa, dauka punto bat hori, bueno, daude, nitzako Frantzian bai punto pikanteak eta oso askeak ere bai izaten dira, eta gehiago ausartzen direnak, eta oso elkarrizketa nahi dut esan, nik ikusten dut Frantziako zinea igual irekiagoa, buru zabalagoa, bai, hori bai gustatzen zait. Gero nordikoak adibidez, orain modan, sari asko irabazten dute, ez? Finlandiakoak, Suediakoak eta igual hotzegi iristen zait, niri ez zait iristen gehiei. Hori da pertsonala, gauza pertsonala. Apuraldiarekin bat doa ere zinean. Claro, sari asko hartzen dute, eta ikusten duzu, Suediakoak eta horko partekoak, ez dakit jendea igustago egiten zaie, orain daudenak, esaten dudan bezala. Niri igual ez zait asko heltzen horrelako zinea. Amerikarra bai niri zinea gustatzen zait, oso ondo egiten dute, estatu batuetan zinea egiten oso onak dira. Direnak oso onak, niri Ridley Scott adibidez beste gustatzen zait. Eta Spielberg eta, betikoak, ez? Catherine Bigelow asko gustatzen zait. Ego Amerikarekin ez badute... Eri da. Aldaketa hundia baita ere, ez? Bai. Ego Amerikan bai, Brasilen eta Mexikon eta bai, zine egona egiten dute, bai, ez? Keni pentsatzen dut, gero ja guztuen gauza dela, orientala bai dauka oso arrakastan dira, daude bai, nahi dut esan zuzendari batzuk, esaten duzunak, orientalak batez be igual Japonekoak eta bai sensibilitate handi okitzen dute eta argazki oso ondo lantzen dute. Azken finean ez, nola islatu dezakegun, zenbat ikasi dezakegun, beste kultura, beste herrialde batzuetako jendeak zuzendutako pelikula baten bidez. Hori da, bai, asko ezagutzen da, eta nik uste dut oso aberasgarria dela mundu guztiko zinea ikustea, ezberdinak eta gauza, eta aukera daukagunean zine ezberdina ikusteko, aprobetxago egin behar da, ikasi egiten duzu asko, ezta? Bai, gainera gure zinen betara joan da eta hemen atera gabe, ez? Hori da. Oso Arantza, mila esker, zuri. aste honetako karteleraren berri emateagatik, eta gonbidatuta zaude, nahi duzunean berriz ere parte. Eskerrik asko, bueno.